Kezu ikusentzule, gaur berriro gara zuekin. Galde Gaztelupe programaren saio berri bat hasteko prest. Honezkero gabonak bertan ditugu, eta gaurkoan garai honetako beste gai batekin gatozkizue. Gabonak familian ospatu ditugu, eta gabon gauean etxe batzuetara olentzero iristen da. Beste batzuetan berriz urtarrilan 6an erregeak. Data hori begira, zuetariko batzuk dagoeneko erosketak egiten hasita izango zarete. Beste batzuek ordea azkeneko momenturako utzita, behar bada. Aretzaletako belarmetan erropa dendako idoia elexpuru dago gurekin, eta aurtengo noedadei buruz galdetzeko aprobetxatutako dugu. Kaixo, Idoia, zer moduz? Ondo oso, eskerrik asko. Idoia, azteko nola doaz gabonetako salmentak? Gure dendan inoiz baino hobeto. Jentia garaiz hasi da, eta aste hau izango da txarrena, baina aspalditxuen goia segun asko topera lanien, eta espero dugu ingoaztia be oso nahi izatea. Bale, az eta gobelak egin hori ditu, ezta? Bai, bideuak, bai. Orain arte indie 5 bideo, hau da 5garrena, danak inditxugu az eta gobelakin, Alberdi eta Fangitukin, eta orain guen eurak aukeratu daude. Aktoria, Keparrasti, Atxabaltarra, eta abesti baten inguruen txartatu daue herriko komertzioa. Eta raskata izaten dute? Asko. Hau izen da, arrakastak gehixen euki dauen bideoa. 34.000 ikusle, gorak ikusi daue, eta bai, ez dakigu zaitzik funtzionau dauen, baina oingua izen da, gehixen ikusi dana. Aurrekuape bai, aurrekuak ibili die 4.500, 6.000 pertsona inguruk ikusi daue, baina hau izen da tope. Eta laguntzen du jendea herrian geratzen erosketetarako? Bueno, bai laguntzen da. Ez da dana herrixen geratzen, ez da gure intentzinua, nire intentzinua be ez da dana komertzio txikinien saltzia. Nik onartzen dut internet hor dauela, onartzen dut Gasteiz, Donosti, Bilbo hor egotia, eta guk nik eskatzen duten bakarra da tartaren zatitxo bat herrixen geratzia. Ez, eguneko 33 herri txikinetan edo herrixetan geratuko balitz, nik uste dut danok hobeto egongo gineke. Noiz sortu zen Aretxarte? Horan 2003-2004 uste dut, bai. Eta egarotzen da herriko komertzioetan gehiago saltzen dela elkartea sortu zenetik? Eta kanpaina hori egiten duzuenetik? Bai. Beti egon bizana zagatia eta aten gauza desberdinak itxen, jontik gogoratu ere itxen gutxienez gu herrixen gauzela. Hortik aurrera, gero bakoitza libre da, nun gastatzen dauen eta hori baina nik uste dut gentiak, nik nabaritxu dut, azkenien ni juntan, hau da azkenengo urtia eta 5. urtia da, 5 urtez egonaz Aretxarten eta nik uste dut gauza asko indiela eta gentiak konturatzen dela. Eta zer da lehen saltzen dena? Ni nire dendan, gaina ongo aldixen itxen da bilen notzakin, bufanda, guante eta txapelak eta horre gauzak saltzen die geixen, zegero presioz be ondo daz. 20 euro, 25 euro hueltan, opari bat daukotzelako. Eta igual gentiak nahi xau dau, ez dakit, eta marrirogei hueltako opari bat garestitxua da. Gentiak igertzen da igual oparixak bat, 2 edo 3 dauenak apur bat merkia hau izatea. Eta zein da urte hauetako nobedadea? Bueno, gu dendan moduen, gabonetara begira, betik igual berexixena, igual gabonsarretako erropia da. Gentiak, doktore gure dagoelako urtetia kalera 31 gabien. Eta hortxe igual beltza edo gorrixa edo olako erropa sexixa. Zein denak dute salmentan gehien? Aretxarte barruan gehixenak nik uste dut arraindegixak,
arategixak, gero janari prestatuek bai oso ondo saltzen die eta ero jostailu denak. Eta edozein motatako opariak badaude? Bai, ikustu dut atxabaltan, bentsat daneti dau. Umientzako gauzak erosi aldie, nausixendako ere zapatak umientzako, helduentzako, janari prestatuak, erropak, bai guk bero, bai asensiok. Nik uste dut atxabaltan daneti dau, euen kirolden da bat eta aurten itxin ja. Ez da funtzionau. Bai, baina bestelan daneti dau. Eta sosketaren bat egoten da? Bai, hainbat kanpaina hasten die batien, abendua batien, eta guk doku bat, txartel bat, 6 kasilla txokin, eta soia 6etan denda desberdinetan, eta horrek gero sorteo baten sartzen zara. 2 500 eurokoak eta 5 100 eurokoak. Eta batetik 10-era zenbat salmenta galtzen da alferrik gutxi gora bera? Gabonetan, ez dakit, erosketa larre egiten da. Gure moduko dendetan, argaindegixetan, larreiko erosten da. Bai jateko eta bai kontsumuak asko igotzen dago. Eta zure ustez zer egin dezakegu horiek egitzeko, kontsumoak egitzeko? Argi ukibidana da, abendua etorri baino lehen hau, nik lista bat ingo nauke. Bakoitza ize opari edo ze erosketa janari aldetik, eta aldala murriztu oparien kontua, ze lagun eskutua oso ondo dago. Edo etxeko etxe artien be lagun eskutu bat itxia bakoitzai eta kitxo. Hori gero eta gehiago erueten da, opari batein, 50 eurokoa, baina bat hobetxu hogain, asko txikitsuak, asko itxia baino. Eta orduan bideo honek arrakasta handia izan du. Hurrengo urteko bideoan pentsatzen hasi zarete? Bai, pentsetan gabitzena da, aurtengoak aurlako arrakasta egitea gero, datorren urtien, ze pentsau aldi izango gauen. Nik konfiantza dana daukot Mikel eta Zangitugin eta eurak asmauko dauen. Oin, inoiz ez tozku arrapetan, ze normalen grabaketea azaroan izaten da, eta ez dugu gabonetako argisa piztuta. Eta betik esaten dugu, grabau bioguela sartitxon batzuk gabonetako argisak piztuta dauzen nien. Eta oin bentzet dromakin zati batzuk argisakin grabatzen duen eta txertatu datorren urteko bideo posible hortan. Eskerrik asko. Ikusentzuleo, erosio pariak baina pasatu gabe. Eskerrik asko Idoia zure atentzioa gure ekartzea eta ondo utiaz dendan. Eskerrik asko.